arratsaldeon txorieneko ikusentzule guztioi, hemen gauz egun gehiago, Zigor eta Patrizia eta Zigor, hemen gauz bixok, zelan pasado zo asteburua? Ondo. Kosinatzeko presa biz? Beti. Bai. Hori behin dugu asteburuan, beste egun bat gehiago. Hori da. Guk itxen dugu gainera kosinau, astelenetik domekara, ezta? Egunero. Egun guztixetan. Astelenetik ostiralera txorienen, eta gero asteburutan bebai, etxian. Ez dakit zuri tokaten gatzu, baina nire etxian bebai, kosinatzea tokaten jaten. Nire etxian, nire bikotea esaten moduan, zure, nola, gaur egun deitzen diote, zure konfortet gunearo zukaldea. Nien guzturan da. Da, zure bakia, da hor deskonetatzen duzu. Ba, eltzen jartzen dudan amartzen umia gero baina da hori, baina guztuan zukaldien hartu goten. Ondo, fin. Gaurkuan be hemen ibiliko gara zukaldian, eta errezeta goxo bat prestatu dutzu dugu, errezeta goxo bi prestatu dutzu dugu. Baina lelena da oiasko paparra barrengorri saltxan. Orduan, nola ingo dugu hau? Lehengo oiasko paparrai gatza, piperreltza eta limoi sukua gainetik botakotzau eta gorde ingo. Gero sartakin baten olixua jarri, gurina bebai, eta oiasko paparrak kanpotik ein, atara eta gorde. Eta sartakin berian, holan gehiago ez zikintzeko, tipula txiki ein jagorritu, 10 minututan barrengorrixak laurdenetan gehitxu, eta beste 10 minutuz kosinauko. Eta gero ja bukatzeko, oiasko paparrak gehitxuko ditugu, beste 10 minutuz, gero esnegaia, minutu pare bat utzi zapore guztixak osatzeko, eta bukatzeko perrexiakin apainduko, eta jateko prest. Bueno, hau, ostiralean esaten genduela, ez? Kanpinera juten gala eta katxarro gutxi zikindu nahi ditugula ero, batekin egiteko errezeta? Bai, sartakin bat, holan laban bat, eta taula bat, ez dugu beste geixau bihar. Oso ondo, oso ondo. Aproposa da horretan. Gainera, oieskua da, oso haragi arrunta ez, etxietan eta hastien zier da, merkia da, arrunta da, asko erabiltzen dugu, baina azkenean jendiak ez daki segatxik ez, ez daki ze onura dauzkon. Zu, bakizkizu? Osua dala. Azteko hori da. Hori. Ez, oiasko egia da biloa. Presio aldetik eta merkea, ondo dagoen haragi bada, era askotara prestatu aldugu oiaskua, labean erreta, sartaian egin aldugu, frigituta, saltzan egin aldugu, ensalada erabili aldugu. Nik uste dut, oiaskua ia denean erabili aldala. Bai, azkenean ez dauka sapore holan fuerterik, orduan oinarri bezala be erabili leike saltza pila batentzako. Edo zertarako. Eta aukeran beti esaten duguna, alba duzue, baserriko oiaskoa, hemengo labeldun oiasko erosten baduzue, aldea dago batetik bestera, ze. Legunean batekin ez egiten nuen, da beraz, baina erosi dut olan labelduna, eta haragia gogorragoa da. Ez baina, horrela behar du. Haragiak oiaskoarena horrela behar du. Oiaskori azke ibili da. Ordan muskulu horiek landu inditu. Oitu gara, erostera, beste oiaskoa, inungo sustantzirik ez daukana, eta bai, xamurragoa da, baina zapore aldetik gutxiagoa dauka, eta ez dauka zerekusirik, ez? Orduan, aukeran, bertako oiasko erosi alba dugu, hobeto. Eta azkenean, xamurragoa gure baduzu, bai, jarri leike esnian apur baten, ontzi baten esnia jarri, oiasku barruan, oiasko paparra izburuz nabil berra ditzen, baina oiasku hor barruan, eta ordu pare baten xamur geratzen da, eta oso goxo. Niri truko hori nire amamak erakutzi zuzten, eta guk etxean pila bat erabiltzen dugu. Holan, batez be, oiasko frigitxua jateko, oiasko paparrak, irinaz eta aragi xigortuaz, horrekin jaten dugu pila bat, eta oso goxo dugu. Kalamarrakin egiten da behar hori, esne eta saltzen da. Proteinak, esnearen proteinak egiten da. Ani kalamarrakin enak isen. Eta bigund egiten da, esnearen kalamarra denbora gutxi sartu behar dugunez, egiten duena da, esnearen proteinak egiten du, bigundu egiten du haragi hori, edozein haragi. Sartzen duena esnetan. Orduan, barikuan, esan zen unzuk, gustatzen gatzula, gurina eta olixua nahaztia sartakinean urtzia errezeta batzundako, ez da? Erabile berba gurina beti oliotanta batekin. Nik kasu inotzu, zenitxorien erabe bai ikestera etorri naz, ez? Eta bota dotzat gurina, eta olixo pixka bai botakotzau. Oso ondo. Orduan, hemen ingo duguna da, oiaskua frigitu, baina ez dugu guztiz eingo. Bakarrik, holan, sustotxo bat sartakinean, kanpotik eitzeko, baina barrutik ez dau biharra ze gero sartuko zau saltxan bebai, da kosinatuko. Orduan, ez dugu nahi oso lehor geratzea, berez, apurtxo bat eingo. Eta sartakina, gero oiasko eitzeko, oso bero egon bida, edo bero xamar, ze programa hau erabiliko terapia itxeko, eta nire kuadriakuak apur bat, kritikatzeko edo. Ez, kritikatzeko ez. Baina,
nire lagun sarek, nire getxoko lagun sarek, sare Ortuzar, berak ez daki kosinatzen asko, baina ez daki kosinatzen isa ez. Eta ditxo zostan, oiasko zabilela ditzen plantxan, eta eske zabilela txuri geratzen, eta holan burbuja pila bat, egosten egon zan, ze zua jarri zauen oso motel, eta han egon zan 20 minutu oiasko paparra itxen, da esaten zaben, eske txartu zaintzen dau, edauko txuri koloria, da esaten ai, emakumia. Hola ninbida. Apur bat, zutan egon bida, ez da? Aragi bat, plantxan inbar badugu, aragi eiteko nahi eta nahi ez, behar dugu bero sartaia, burnizko sartaia bada, hobe oraindik. Oso bero, hau da. Ia, oli hori gabe, ja keia botatzen egon behar da. Orduan, gero, bota, eta ero gainean, orduan horrek iten diguna da, bestela plantxa, gainean, sartaiek ostu iten dira. Eta ostu eta orduan ingo duguna da, egosi ingo du. Orduan, nahi eta nahi ez, oso bero egon behar du, eta orduan iten diogu hor geruza bat, kostratxo bat, eta horrek usten diogu, ez da, burbui horiek likido guztia, ez da aterako, geratuko da, aragiaren barruan, eta ez da, zaigu dana, zapore guztiak eta iesingo. Orduan, nahi eta nahi ez beti, oso bero. Nik erabiltzen dut, holan eskua, ez dakit beruan neurtzeko edo, nik etxian beti ikusi izan dut, holan eskua. Eta nabaritzen da berua. Eta nabaritzen dalian bero dauela, hor gehitzen dut, oieskua, aragisa edo egunean inbiar dutena. Eta azkenean, oieskua, asko erabiltzen dena aragi bada, ze merkia da, nutriente pila baditxu, proteínak, kaltzioa, vitaminak. Zinka, ez dakizer. Bueno, gu eskara nutrizionistak, baina badakigu oiesku hona dela. Gainera, koipe osua, izaten da, jaitxiko zazu, gomez? Bai. Koipe osua izaten da, asalian. Beraz, asalak enduta, aragisa garbi geratzen da. Asalak enduta? Bueno, nire etxian akatuko zein justen. Gure etxian dien lehenengo burruka juten diena danak, asala, asala, txikia bintzat burruka. Baina hori oiasko herrien. Oiasko herrien, baina... Papar bat, ez tozu inbiere asalakin ze ez dauka. Orduan paparra da harina. Zara ez daukala paparrak asala? Segun zena saltzen dut zuen? Dauka. Ze hori, ez dakit indozuen txorienen, edo ez, baina nik proposamen bat daukat. Bai. Ze nik behitu ez dakitena, da... oiasko bat erosten, eta gero hori dana aragisa ateraten. Zer nire amak, adibidez, erosten dau, oiasko osua, zemerkiagoa da, eta hortik entzautza paparrak, entzautza hankak. Esaten, despieze bat. Bai, guztau bat, enpia. Eta nik uste dut jendeak eskertuko zauela, ze azkenian oiasko bat erositza eta banatuta, askoz bemerkiagoa da, eta erabilizeike, hori. Azala aipatu duzun hortan, nik arakin batek erakutsi zian truko bat, azala kurruskariago geratzeko labean derreta da, egin behar dana, erosten baduzue, arategien erosten baduzue, bilduta ekartzen dizuete beti. Eta erosten baduzue, supermerkatu batean ero, beti normalean, ontzi batean ero etortzen da. Atera, hortik, eta bi egun, plater batean, oskailuan. Horri iten dana da, lehortu ingo da azal hori pixkat. Hango klimarekin, eta gero ingo dana da kurruskaria geratuko zaigu azala. Beste truko bat, hori askartzeko, hori bi egun beharko lirateke. Hori bi egun euki holan da kurruskario. Eta bestela, jartzen duzuela bea desizosteko moduan, dala, 30 gradutara erolan, eta haize epel horrek ematen diena egiten duena da, azal hori pixkat deshidratatu, eta gero egiten duena da kurruskaria geratzen da. Eta hori labean, ondo erreta badau, koipea normalean geratzen da, gero ogiarekin bustitzen dugun likido guzti hortan geratzen da koipea, ez? Orduan, esaten dutenean, ogia loditzen du. Ogiak loditu, ogia neurrian jarrita, janda, ez du loditzen. Ogiak ez du loditzen, zu loditzen zara ogisa jaten bozu. Bai, eta gero jentia ize gustateako, hau gustitzia, ez? Ekusten dago da. Nik, egiten duanean inoiz, txokora joan, kuadriakoekin, da holan egiten duanean zerbait, sartaia garbitzera botatzen dut, eta nola botatzen duzu hori garbitzea? Oro honena geraketan da. Ogiakin etortzen dira, rar. Ja, sartai hori egoten da, ja, gordetzeko moduan, garbi usten dute. Orduan, koipea horre. Gero, esto zu fregau bier da, ezebez? Ezebez. Orduan, jende asko gube, konfunditze itxu, ez supermerkatutan eta aragete gixetan ikusten dan bi oiasuak. Ze batzuk badauz txuri-txurixek, eta beste batzuk dauz hori-horixak. Hori bakarrik, oiaskuan, kasunetan, oiaskuan alimentazioen arabera da. Ze gure dago esan, horixek jaten dagoela hartua,
eta txurixe jaten dauela garixa. Baina askok pentsatzen dabe edo daukie aurre iritzisa, zerain horixak onauak die edo osasuntxu hauak, baina ez dauka zer ikusirik. Badauz oiasko oso onak txurixak dienak, eta badauz oiasko oso txarrak horixak dienak. Berez, hemen badauko Euskolabelen... Bai. Horra joaten badara, segilu horretara, ez dago inungo, hor badakizu kalidako oiasko izango da. Hori da, ze horre die, azkenean euskal olioak, ez? Eta ondo zaintza itxuste, uste dela, eguneko 60 izan bidala hartua, eta hiltze itxuste 3 hilabetekin ero. Minimo badauki, ez azkenean hori bebai, jasangarrixa izan bida da. Azke bizidie. Azke bizidie. Daukate, nik hor, arrazolan ezagutzen dut, olako aztegi bat, eta goizean ordutega dago, eta sistema batekin, azteak iriketzen die, eta horiak, eguraldi txarra dola, ez ateatzen. Ona dola, baina bereiek azke dira kanpora ateatzeko, han zelaian jateko ibiltzeko, eta, zelaikoa jaten dute, orduan. Netxakurra baino beto bizidi horreko juek. Horrek, oso ondo bizidi. Eta gehiago, esan duzuna lehen, oiaskua hemen mostea eta irekitzearena, ondo etortzen da, ze badaude atal batzuk jendeak ez dituen ezagutzen. Eta sukaldariok ezagutzen ditu, ze normalean horrek egoten die, ez diatatzen, ero iskineetan, ero jakin barra zeintzu dien. Eta bat da, ez da hemen aipatu duan, deitzen diote oiaskuaren ostra. Ostra baten itxura dauka. Hori ez dut ezagutzen. Eta hori dau, Bizkarrian hemen, justo, hemen egongo zan. Guk badaukagu hori? Ez dakit, baina azpizunan antzekoa da, azkenean daulako borobila bi hueko, geratzen dira izterran gainean, eta hori da xamurra. Baina dago beste bat, horren azpian eta dagoela bizkarrezurrera itxatzi daulan luzenga, frantzesez deitzen da tontoa hau usten duena. Ez dakit nola esaten da frantzesa, baina ezara hori da. Eta beste bat da, deitzen da baita deitzen zaio, holan, zuzenago ero, erreginaren xerra. Deitzen da. Eta hori, hori da oso xamurra dago, ipurdia baino pixkat gora xeago, eta hor geratzen da fin-fina, oso txikia da, baina hori da zoragarria. Eta horiek, jendeari erakusten politia izaten da, eta ero azaltze behaitik, ez? Paparra zeatidan zuriagoa, izterrapeti ilunagoa dira, azkenean paparreko muskuloan zeregina zein da, arnasketa hartu, eta birikiak iriki, eta ez da huiten ezer paparra, baina oiua bi hanka gainean bizi da. Eta horretik, horko haragia normalian, oxigenatu izaten da, hanketakoa, eta kolore ilunxiagoa horregatik da. Nik aukeran gure etxean paparra inoiz ez du erosten. Nik oiasko osoak, bai erosten ditu, baina ni naiz, xerrak erosten ditut izterrak, eta eroiten ditut ezurrak kendu etxean, eta jaten du oiaskoan izterrak ezur gabe. Baina paparra lehorra iruditzen zait. Bai, suabia da. Nik ez dut ezagutzen beti badakizu bi talde dauzela munduan. Batek oiasku herria, itxen dozunean etxien edo erosten dozunean, badauz batzuk nahi duena hanka, eta beste batzuk nahi duena paparra. Eta ni etxien beti izan ez bakarra paparra gustatzen jakona, umen nintzenetik, azkenean, igual xamurrena edo jateko. Orduan nik beti aukeratzen den paparra, eta inoiz ez nintzen burrukatu bihar inobesekin. Beti zuretzako aukeria pasat. Bai, ze inobesek ez da, behintzat nire etxian, inobesek izkako gustaten paparra. Eta joan nintzenean nire senarran etxera, are idanei paparra gustaten jakie. Orduan, han burrukau paparragatik ez jat inoiz pasa, da ez jat, ez dakit, inoiz pasatzeko... Guk etxean, hastian behin ia, ero bi asteri behin oiasko errea. Guk oiasko osorik erosten du, eta normalean errea, ero behai frijitu eta jaten du, jartzen du frijitu eta patatekin, piperrekin, berakatzekin, dana batera jartzen dut, hasieran, eta zoragarri eratzen da. Baina errea askotan jaten du, eta ni paparra jaten dut. Baina ez gustoko dudalako. Zure seme alabei da... Nik banatu egiten dudalako, eta gure etxean, hori, oiaskoa berko liku dituzkete, 6 izar berko dituzkete. Zerako haitxa ona. Izaten zaren ama, jakingo zuzer dan hori. Nere lagun, harakin batek bakizu izaten zuen. Ikaso behar dugu etxean, guraso garenean moduan jaten. Ze guraso izaten ganean, lehengo umea izaten dugunean, erosten dugu haragi honena, behiratzen dugu, eta arrai honena erosten da, beti badakizu umian ganpetzatzen. Baina hori gero, 6-8 urtetik aurre hor papatea, astu iten da, eta azten gara, aizton die dana jentia berriro merkea erosten, boieria industriala erosten, hamburguesak, holako kate handi horietakoak eta erosten, nagetzak eta erosten, eta astu iten zaigo. Eta egia da, umea txikia danean ematen digu hobena beti. Hunda, bai, azpizune maidazu, eske umian zagota, hau ez, lumagorrikoa, eta beste da. Gero, nausitxan be, hori nire etxean behintza pasatzen da Gabonetan,
solomillo erosten dugu, lan solomillo bat, osua. Eta nire amak, bai, aukeran, ni ontxe ja, helduan azela, azarretu itxena zapurtxo berakin, ze berak aukeran jate ditxu, puntak, solomilloa, erdikua beti usten dau, nire nebai, da niretako, da nire aitzai, baina ez, nire ama jaten ditu puntak, ze nahi dau, onena bestientzako. Eta nik esatot ama. Txikisa ginenean, igual ulertzen dut ez, txikisa zara da ez da ulertzen. Baina gaur egun, eta niri kristoneko amarroa ematen duzta, ze danontzako usten da onena, eta beretako beti... Baina ez da gora txarra. Ez, txarra ez da, baina itxusia bat. Ez da berdina egia da, erdiko xerra horien lodiak atatzen dianak, eta formagatik eta baita zoragarria dira. Hor, badago truko bat, jatetxetan da asko erabiltzen dutena, azpizuna erosten dute, eta dena xerra guztiak berdinak atatzeko egiten dituztena da bildu, film plastikoan, sukaldeko film plastikoan, instituta, eta egiten dute txorixo bat. Eta orduan, bai, iskina, hau normalean moztu egiten da, eta hori erabiltzen da, estik tartar bat egiteko, ero hamburguesa batzuk, ero haragi xehetu moduan iskina, baina beste ia dena tamaina berdinekoa geratzen da. Orduan hori badatrukoa, naiz, zebestela hemengo aldekoak aterako ziren zabalagoak, besteak istuagoak, hortako truko hona da hori. Beitxu, hau tipula gorrituta dau, eta ointxe ingo duguna da, barren gorrixak gehitu laurdenetan. Barren gorrixak edo gustatzen gatzuen onjuak, edo gustatzen gatzuen perretxikuak. Ontxe udazkena da, berez eurixa ibiltzen bada, aukiko zue. Ez da gizuri, asteburutan da gustatzen gatzuen perretxikotan ibiltzea, ez korriketan da, bizikletan da, holako gauzatan ibiltzen zara. Lau txampiñoi eta lau perretxiko ezagutzen ditut. Txampiñoia bakarra. Ezagutu inbidi, bestela arriskutsua da. Ez, eta txampiñoiakin gainera, txampiñoia bakizu zelaietan jasotzen diela, eta horiek badago bat, txampiñoi bat oso antzekoa dala, baina pozointzua dala. Eta erderaz da, usain txardun txampiñoia izango zen, itzulita, ez? Txampiñon maloliente. Horren, usainagatik, ja badakizu, ja hartzen bazu eta usain txarra dago, hau ez da. Hau ez da atxegina izango. Bueno, asaloriakin bepasatzen da, baina gero goztua da. Bai, esautzen dugu asaloria. Baina egia da, perretxikoen eta mundua ezagutzea komeni dala, gaur egun informazio pila bat dago, aplikazio pila bat daude mendira joan eta jakiteko perretxiko bat ona dan ero ez, liburu oso ona daude, eta komeni olako zerbait hartzea, ze mundu hori gustatzen zaizue. Ez baduzu ulertzen ero perretxikoen bat ez baduzu ezagutzen, ez apurtu. Ze jenteak esaten, hau txarra da, pum, ostikoa eta apurtu. Ez, utzi, tala ez da. Jendeak hori iten dau? Bai. Ero hau poseitu da eta apurtu iten dabe. Utzi zazu, eta ez dakizuna, ez duzun ezautzen, ez hartu inoiz. Ez batzuk, dana hartzen dabe, ni laguman eukan hartzen zuen dana, eta ero, neanaia nahiko kontrolatzen du, nire osabagana joan, eta ona ezeintzu di ona, eta hartu, eta kristonotzaria, kanbora, eta hiru, ez baitxuzu ezagutzen. Etzan oso trebia, ez laguna besta, Patri, gauza jentia ginen dago zatzuk hartzen ditu, nik uste dut pozoinketa gutxi gertatzen direla. Nire lagunak ontsa hasi die, nik 32 urte betetze itxuta abenduan. Beraz, nire lagunea kuadriak daukie 30, 34 urte inguru. Eta ontsa hasi da, nik uste dut hor markatzen dela edo hor dauela ardatza zahartzaruana. 30-rekin? Ez. 30-rekin ez, oin izan bihotzutenakin, ze usten dagoia juergan ez diataten, eta esaten dagoe, joango gara perretxiko bila bixare domekago isien. Da, hori gertatzen da nien ja, esaten duzu, galduin jau. Orduen ni, ena zarra, ze perretxikotan enazguten niños. Bueno, gero deneixa erakusten bozu igual, baina... Asi gara, jazta. Patri, ilusio pixka jain nintzen ni hemen, ez? Ja, esate perretxikota juten dara horre zarrak. Esan hauen, 16 eta 19 urteko lehen guzinek, neri zarra deitzen sostiela, berez, nik be, aproitxaben biotori salto generazionaral. Bueno, gulakidea daukago hemen Patri, hogeta gutxi euskala, eta ja bera be, ja ikusten du sartzen ari da. Orduen ja, kontutan hartzeu, jendea ja nola dago. Bueno, eta onjuak, erabiliko ditugu barren gorrixak. Baina, bueno, normalen sukalderako erabiltzen die, baina badauz modu errekreatiboren baten modura erabiltzen daben jendia bebai, ez da? Beti ez erabili dira, ze orgin horratza. Orgin horratza? Bai, mongixak
komunmente... Hoi, sorgin horratza ditzen da? Bai, hori nire aizeko kesaztan, ni garrapa usten egun baten horrega, nire lagun bati, parkatu niri ez, nire lagun bati ikusi zion da, ai, behitu, sorgin horratza. Zure izan bai. Eta ze uste duzu, guk olakorik ez dugula ezautu ala? Eta, bueno, bai. Ez dira gauza berrixak, ez da? Bueno, a ber, kultura guztietan ezagutu da, landare ezberdinak ero hartuta, bueno, egiten duena, alkola hartzen duen modu, hori, parregura, ero ez da izan ematen dizuten landareak eta perretxikoa daudela. Jakin egin behar da zeintzuk diren eta neurrian ibili, dena bezala. Hori da, kasu honetan, barrengorrixak, edozein merkatutan, da edozein fruterixatan aurkitzu aldogunak, barrengorri txuriak eta gero portobelo barrengorriak. Ez dauko batzuk marroi ilunak eta beste batzuk txurixak, baina nik, Patrizor, begixak itxita, egumaten ingen dugu kolako katako harrian. Bai. Begixak itxita, nik behintzat, nik neuk, igual norbait ontan aditua bada, ero ezberdintuko balitxuze, idatzi, txoriena bildua egite, puntos, baina guk geuk, prestatu genituan barrengorri hauek, portobelo eta txuria betikoa, Pariseko txampiñoia daitzen zaiona, eta esken nuen nabaritu. Eskenean, zentzumen guztia die garrantzitsuak katarako, ez? Eskenean, eta ikusmena oso garrantzitsua da. Hor katarekin, eske oin etorriate buruan, gero gogoratu katarekin zerbait esan behar dute da. Segi. Ni akordetan hasi ikusi nagoela erreportai bat telebistan, non joaten ziren Logroñoko Laurel kaletik, eta joaten ziren olan jendiai begixak estaltzen, eta ematen sotzen probatzeko ardo txuri bat eta ardo gorri bat. Eta begixak instalita izen da, zaten sotzen hauza txurixa edo gorrixa. Eta jende konfundiru itxen zen, orduan ni etxetik, ez, hausart, esaten nagoen, baina, di tontolapiko batzuk, honek ez dakixe zebezi, hori segitxuan desberdintzen da, eta behin etxean ingauen probia, eta oso zaila da. Oso zaila. Berez, barrengorri bi honekin eitzen bozu, suerti izango da. Bueno, katan inguruko historia kontaizu. Bi anekdota euskak katekin. Bat, nire bikotearen osabak, bere tabernan, eiten zuen lehen askotan, eta eiten zuen ardo hotzakin. Oztu egiten zituen ardo guztiak. Eta hor zerbitzatzen joen urtekoa, gero reserva bat, gero baita tetabrikeko bat, eta beste bat, dedozein. Eta hotzean, eta txuria. Inok ez zuen ezberdintzen, zein zan, zein. Hotzean danak antzekoa dira. Eta irai hasieran egon ginen Kastainereseko jaietan, eta zegoen jaien programazioan bertan, kata ardo kata. Eta zien, asmatu behar zein zien, pasan ospindua. Orduan zan, ardo normal bati botazioten 120 ero ospina. Beste bat zan urtua, ez? Artu eta ura gehituta, hori garai batean esaten zan, ardoa lusatzeko hartu eta botatzen zioten behin ardoa inda zegoena ura ez dakizen bat eta horrekin lusatu itezuten. Gero urteko ardo bat, gero beste bat, tetabrikekoa, baitakoa sokaldean ibilteko, eta beste, eta uste dut ondua, de reserva baita. Eta ber nok asmatzen zuen. Eta bikero bakarrik asmatu zuten. Hombre, ospindua bai, bestea suposatzen dut ura botazioten ere hori nabarituko zituela, baina besteak... Askotan pentsatu duzu igual, suabi haua da, eta nik beti esaten dut da, bodegatan eta ibilin ezenean, esan duzti bai. Guzetan bagatzu bat, eta merkia bada, basur poltsikon dako hobe, eta jazta, ez da ezer pasetan. Orduan, zigor? Esan, bota, errez. Guk ardo txuria erabili bidugu, kosinatzekoa dana, baina segitxuen etorriko gara, ze barrengorri honek, bide dago edo ondiokan, 10 minututxo edo, kosinatzen joateko. Fenomeno. Ikusten zu barrengorri xeia, ina dauzela, gure txampiak, eta ointxe bota bidugu oiasko paparra. Eta oiaskoan inguruan be, gidoian egonaz irakurtzen badauzela, ze azkenean euskal kultura baserritik dator, eta badauz esaera zahar asko oiaskuekin edo oiuekin harremana daukenak. Nik ez da sekula entzun. Esan eta gure ikusentzuliok entzun da bien noiz baitz. Patri, izilik oioak txixein arte. Benetan, lehengoa dizentzit. Irakurri dutenian, nik hori ez dut sekula entzun. Benetan. Bueno, hori da lehengo eta bain, ez dakizunentzako, oiaskoa txixik ez da behiken. Ero txixa, a ber, txixa... Ingo dago eze, oze? Ez, a ber, oiaskoa depie bakarrik tubo bat.
Bai, deko dana juten da leku bardinera. Kosinatzen gauz, kosinatzen gauz. Bueno, baina egisa da. A ber, ez dakiek gure moduan bitutu, ez? Bat txixeitzeko eta ez kaka, dana leku bardinera doia eta handik urtetan da dana. Orduan, burura erortzen danean horretik egiten da, onda espansiba holan irikiten da asko. Orduan, kontua da, bairaiek dana batera doala, ez? Ez daukate gure moduan puxikarik. Eta elkar dana batera juten da eta hortik ateratzen da. Orduan, bueno, ixilik egon zaitez, oiaskoak pixain arte hortik dator, ez? Oiaskoak ez dauka gure moduan dauzkagula bizulo nundik guztu. Beraiek bakarra daukate eta hortik atatzen da. Ardo txuria. Ardo txuria bota dugu. Eta ointxe sua igo inbidugu alkola lurruntzeko. Orduan, igo dugu, hau, apurtxo bat. Kontau, zesa era gehiago dauz? Deuka beste bat zure kuadriako handako. Ja, sartzen aditienak, sartu dielako. Munduan nahi duenak luze bizi, oiloekin oera eta txoriekin jeiki, ero jarraekin jeiki. Bai, hori da. Goizkun oera eta goz jeiki. Eta goz jeiki. Horrek, zentzua berez badauka, baina eske ointxen eguan nordoi hauera seiretan, edo saspiretan. Ino bez. Gaur egun danok, amabiterrixak arte, edo... Ez, Albertok esaten dago ez, gure zuzendarixak. Zer da amabiterdixetan? A ber, zer egiten duzu? Ni amarretan oera juten az. Nik ez dauka seme alabik, Bale, orduan nik zure gorputzen jarri. Zer egiten da amabiterdiak arte? Ez dakit, a ber, nahi dut esan. Hortaz aparte, telebista, jolastu kartetan, partxixera, plantxa egin... Bikotiakin kalitatezko denbora igaro. Beraz, hori... Hori bakoitzak ikusiko dau, zelan igarotzen dauen, kalitatezko denbora bere bikotiakin. Egunian ziarreztako zu aukeraik? Txorienen nahota grabatzen, telefonoz deitxu aldot, holan, itxen dugunean holan korteren bat, baina normalien hemen egotenaz, beraz, ja, desietan egotenaz, etxera heltzeko, eta nire zenarrakin egoteko, berbaitxeko, eguna zelan joendan, bisok batera afarixa prestatu, telebista ikusi, helduen gauzak egin, eta holako gauzatxu. Partxixera eta arriskera jolastu. Gu gehiago katan erabiltzen dugu. Zein da hori? Katan holan estrategian joku bat. Ez gu gure txan egizan goiz juteko gara goera normalean, amarrak, umeak behatzira behan du juta goera, egunero bate lokartzei jut, eta gero... Amarretan joaten za? Ni amarretan, nau, hankaba sartu orduko lon nau. Eta gero esatu ez da zu ez deitzeko sarra? Ja, Patri, zoretan sekitzen zazu? Ni esnatzenaz goiz, ze txorienera etorteko, autobusien etortenaz, beraz, goizeko bostetan hitzartzen naz. Hori ez da hitzakirik. Eta zer egiten duzu arratzaldeko laurak arte egun guztizia hemendik? Osa, pasioan ibiltzen zara, ero hortua zainu beharra da. Hemen kosinatzen, oiasko hau, barrengorri saltxarekin. Aldozue ikusi gero atarako bargazki bat, eta igoko Instagramera, berez abildua txorienen, aurkitxeko eskozue zigorrei, da bixoi, da gure errezetei, Instagramen. Eta hauia prest dau, eta ointxe esnegaia bota bihotzagu. Haue, holan janleike, edo oiaskua frigitxuta, arrautzetik pasau, irinetik, eta ogi xigortuakin, bai, enleike, baina hau apurtxo bat harinau, eta esnegaia esposoen nahi bota, ez bota, baina niri esnegaiakin guztau iten jat. Eta, atzoko koko urarekin erolan toke esotiko, txarra zan geratuko, seguru ez ez? Txarra etzan geratuko. Ez, ona. Bueno, beste zara badakat. Oioak hautza artean, egikaitza dugu gure artean. Hombre, horrek zentzua bai dauko, igual ez dakit berandu izango da, hautza ikusten dozunean, ez dakit ja berandu izango da. Eta guri behin baino gehiagotan esan digutena, ua, ero joan adi, oioak ferratzera. Nik antzarrak ferratzera entzun dut, baina oioak? Antzekua, zen nik uste ferratzea antzarrak eta oioak, nik uste hori ez da hilen, ez? Ez gure txia mintzat ez da hilen, inez. Beto, hankak aipatu ditugula, ero oiaskuenak. Bai. Bakizu, eskatan, ero antzekua de euskatela. Hori da, bueno, holako, gogorra hauek hankak holan gainean, niko gelatinosua dira. Hori da, babesteko eta, lurrean ibiltzen dira, eta, garai batean holan izango ziren, sasiegatik eta holan babesteko, gaur egun, han oiotokian da izaten ditugun ez da hori. Baina, hemen ez dauko itxuraik, eta hemendik kanpo, dana jaten da, gangarraz jaten da, frigituta jaten dire hankak, eta badago jende bat pila gustatzen zizkila hankak,
eta askori atzera egiten die, baina benetan Ego Afrikan dastatu genuen hori, eta oso goxua benetan. Ondo, hau, ina dau. Listo. Orduan, zutik kendu ingou, eta gero apaintzeko edo berde freskotasun apurtxo bat emateko, gehitxuko zau, perrexila, freskua. Bueno, gaurkoan errezeta eta gozo bat egin, etorri gara, zatek ejatuko. Eta sukaldia zikindu barik. Sartakin bat, taula bat, laban pare bat, eta listo. Askotan eskartzen da. Alda, nik egia zen etxean reziklatzen juten ez. Zikindu ala garbitzen, kontu da zikindu ala garbitzen jun. Bestela, azten zara, eta venga, beste bat, eta beste bat, eta... Bai, hori egisa da. Ontxe, platertxo bat? Bai. Hau ez dakit oso politxak edatu gara nolan platerian, apaintzeko. Ze badauz plater batzuk eratzen diela hobeto, sartakinen, ez tozu pentsatzen? Zu zeuk, nauzi, berorek agintzen du. Zu bihar zaitxut, ze ikusi hotzut, kontado ez da zu, jatetxetan da ibilizarela lanian, eta hainbat lekutan. Bai. Eta beraz, hau apaintzeko trukoren bat. Holan zure esku jartzen dut, eta ni libra bitenaz. Nik jarriko nituzke serrak hemen, holan, esaten da bata bestearen gainean, holan pizka montatuta. Zerako fina dan zigora, hauen. Eta gero... A ber, Instagramerako balixo duzun edo ez? Abaniko bat ero esaten dana ez, holako aize, holako botatzen izango zen moduan. Ondo. Improvisatzen nahi, ez hau abisatu bai, ez da abisatzen, ze horrek ematotza xarma gure txoriene programai. Eta gero hemen, aldamen baten, molako marra bat, barri batzuekin, eta ero gainetik saltza pixka bat, ez dakit. Bueno, ontxe, hartuko guel papeltxo apurtxo bat, garbitzeko. Holan. Zuzenekoak, ze gorra dien, zuzeneko hau da, zuzenekoak hau dauka. Behitu. Improvisazioan puntua behar da, eta ez da, hemen zikindu gutut holan, eta ez duzu garbitxu behar. A ber, hemen di garbitxuko eta apurtxo bat, zena ikusten dozu nauzi. Baleko? Itxoin, jarrikotzat, zuzendu ingotzut apurtxo bat hemendik. Saltxa ja plater danian eta jazta. Hori da. Eta ogila gero jarri guarnizio moduan desente eta listo. Hone die gure oiasko paparrak barrengorri saltxan, ikusten dozue. Plater ez da munduko politena, baina goxu egotia da garrantzitsua. Lehen esan dugu, berdin da, zeitxura daukan, garrantzitsuena da, zaporia. Berez goi ez daztatzera. Eta errezeta hau nahi izan baren eskero, afaltzeko lan platerro oso moduan ero, hemen arroz pixka bat, edo zein zereal batekin ondo gongo zana, ez? Hori da, osatzeko. Kuskusa, berdin da. Banik hartu dut, bakoitzetako bat, eta? Eta nabaritzen dozu, esan da, portobelon ikutu... Oso ona. Eta... Oso fina. Xamurra geratu da, Ni benetan, enaiz papar salea, baina hau, xamurra geratu da. Postenaz, ontxe gatoz, zure errestakin. Patriziak lehen aurreratu bezala, hemen gatoz, berrio beste errezeta batekin, eta, denbora daukagunez, beste bi errezeta ingo ditu. Oso askarrak. Ze ondo. Berez, inber genituen, barazkiak onan ospinetan esaten dana, espres erara, ez? Azkarre era, egiteko modu bat. Baina prezio berdinean, horrelako azenario pate berezi bat ingo du. Emango diolako ikutu maroko har bat, eta ikusiko zue, ogitarteko tarako, ero sarrerako moduan oso goxua eratzen dela, eta erresa egiten. Orduan, lehen gotain, prozedura. Zein ingotzut, patea ero bestea, zein ez du? Venga, patiak ineziko ga. Patea, imar duguna, hemen azenarioa, kilo erdi, egozi ingo dugu, 8 bat minutu zero. Egozita dagoenean, atera, eta sartuko ditugu labeko erretillo batean, baratxuri pixkatekin eta olio tante batekin. Labera, beste 10 minutu. Aterako dugu, eta zerekin birrinduko dugu, arixa pixka dauka hemen, arixa da, Marruko zen daukaten saltza pikante bat, gero daukat kuminoa eta arrasa lan nut. Dala nasketa. El janut. El janut. Horrekin nastu birrinduko dugu, oliba olio tanta batekin, eta jazta, patea egin da. Ospinetako barazkiak egiteko, kasu ondanik aukeratu dut, etxeko kipula bat, 3 azenario eta baratxuri atal batzuk. Hauek jarriko ditut olako beroa aguantatzen duen ontzi batean moztuta, hemen jarriko du piper beltzale batzuk, eta olako kasu ontan ere inotza, baina nahi dugun espezia botal ditugu, eta gero honi botako diogu beroan,
ura, ospina, gatza eta azukrea. Estaliko dugu, utziko dugu epeltzen, eta hotza dagoenean oskaiura. Egun bat, eta hurrengo egunen ja jateko moduan du. Orduan, bueno, bi errezeta errez, merke, eta holan lagungarri moduan, pikoteorako, ondo daudenak. Listo. Eta enplatatu azukimoz. A ber, Taska. lehiaketie. Ez. Honek ez duken enplatadurik, holan, ez da, erresa da. Beraz, bi errezeta espres ingo ditugu. Azkar. Azkar, gita batin etxen dien. Bueno, bai, dira batian, baina, bueno, telebistan hemen bak, 10 minutu egon bergara kontu kontari, horren azkarrez. Pikataz tiro txu, Bai. Orduan, venga, zenarioa barrura, gatzakit. Lehen dugu, oiaskua enditzugu barrengorrixak, janari oso merkei da, azena horiak bai, merkia edo, ez da? Zemate, ni guztu da, barazkizetatik dauen merkenetakoa. Euro baino gutxi haukin, iten dozu. Eraman ziren, indala urte pare bat edo, iten zabien YouTube kanalien, bidixo batzuk, aste osua euro batekin jaten, ez? Itzen zabien, astenedeko baskarixa euro baten gatik, aste artekoa, eguaztenekua, eguenekua, barikukua da holan, eta jendiak iten zauen astenarixo asko. Azkenean oso merkea da, euro baten gatik badaukotzu igual kilo terdi. Eta hori posiblerak, euro bateatik jatea? Galdetzen dut, Ondo ez, jatie bai, baina ondoia hori beste zalantza bada. Azkenean, erosi zeike pasta apurtxo bat, tomate apurtxo bat, erosi zeike pertsona baten dako. Eta kontuan izen da, etxien dakotzula olixua, gatza da, olako osagai basiko batzuk. Baina, bueno, posible da. Hombre, egisa, beto, a ber, dilista batzuk. Ja, prestatzia kilo bat dilista, kostatzen zaigu euro bat, baino euro bat, kostatu alzaigu, ia kiloa prestatzea, eta gero horrekin, generuan, gero kontatu gabe, elektrizidadia eta hori. Eta gero horrekin, jan alduzu, bueno, 3-4 egunetan jan alduzu. Kuiatxo pure bat, edozein barazkin purea, inaldozu euro bategatik, atatzen zaizkizu 2 razio. Bi show hauek azkenien ziren show aiteko, beraz, izaten ziren normalien, gauza, ez zauen aukitzen kontuan, rasinuan presixua, baizik eta egunean gazta gual zinuna. Berez, egunean joaten ziren euro batekin supermerkau bakoitzera, eta horrekin erosi zinun jana. Beraz, ez da jatetxietan eta eruten dan moruan, rasinoko presixua ataratzea askoz be gauza logikoa dala, baina ez. Beraz, hau, azkarra, merkia eta goxua. Dana dauka. Txorien, Txorien style. Txorien style. Hemen, azena horiak eta mosteko garaia, holan, pixkat aldamen ez iten bauzu, polita bat geratzen dira. Holako gauzak, jatetxetan degia da, panatxe bat egiteko garaian, lekak mosteko modua, azenarioa mosteko modua, panatxe bat bestela ez dauke, zer, barazki pila batan jarrita, eta, polita egiteko, badaude modu batzuk mostekoak eta polita bat geratzen dienak, ez? Batzuk egiten daue, izar forma, eta forma desberdinak eta ematen dutzea. Orduan, zabiz poli-polit jartzen, zen nik gero txukundu inbiotenez eta apaindu inbiotenez enplatauan, niri lana erresa zabiz jarten edo... Hau, Patri, ez dakit nola aurkeztu, gero, hau, egia da polita aurkeztu, da ontzian hemen, ez? Olako ontzi batean hori ja polita da, ez? Kolore ezberdinak eta nahikoa. Eta guk hauek aukeratu ditugu, baina, orain, Ibarrako piperrak eta jende pila bat ibiliko daen botatzen, gure etxean egiten ditugu, olibak egiten dira, alberginiak inaldie, Marrueko zaipatu dugun hortan limoiak egiten dira, limoia inkurtituak ero, ospinetakoak ero oikoa da. Nik hori enauen probau, nintzen arte, eta oso goxoa. Eta asko erabiltzen da. Eta hemen, egia esan badaude holan diendatzuk, holan bertako Marruekosoko produktuak eta dituztena, eta horra aurkitzen duzu, baina bestela ez da horren erreza aurkitzea, holako gauza. Nik uste dut programetan, ekarri bidogula zerrenda bat, da hor joen apuntatzen, ze okurretzen jakun, beste programentzako. Ezkenean esan dugu, oiaskuena inbi gauela ez, oiaskua satitziena, inbi hau, ospinetako limoiak be, etxeko aukera badaukau, ez? Ideia politza da. Eta holan joango... Sekretario izango dio, apuntatzeko. Esango behitu izango orpegi, esango tau. Eta bestela, zuek be, proposamenik baldin badauko zue, idatzi txorien abildua eitb.eusera, eta adi gongo gara, zuen proposamenekin.
Bueno, guk hemen, normalean egiten dituzunen ospinetakoak izaten da ura eta erdia ospina izaten da. Kasu honetan nik gutxiago erabiliko dut. Ez dut horren bixia ingo, ze ez dut nahi, beruan jungo danez gainera, ja berua bera kosinatu ingo du. Bestetara egiten dana da, hotzean botatzen da, ez? Hor badaude epelak, antxoekin daiten da moduan, badau antxo batzuk ospinetan jartzea, era askarrean, ero motelean dala oskailuan sartu eta kosinatzeko ospinakin da hori. Orduan badago beruan botatzea eta areina egiteko. Hemen, osto bat, ereinotza, Bizkaian guk ereinotza esatotzegu, ereinotza, erramua bebai. Ereinotza, nira mamak etxen laurela. Gero, piper beltza ale batzuk, ziapean ale batzuk gero izan, ezkero hasia be botal diogu, okurritzen zaiguna. Eta hemen, ura, ospina, 40. Ura, 200. Azukria, 20. Gazi gozo geratuko da. Eta hemen gatza, 12-15 gramo. Hau, irakiten jarri? Hau irakiten jarri eta horra botatzea. Eta zerekin erabiliko zinun honek ospinesko barazki espresso naik? Pikoterako, bakarrik, ez gabe. Nik hau mailan jarri eta zerbait hartzen zauden bitartean. Azeitunak moruan, ez? Honek barazkixak eta barura. Nik kipulia gustatzen izait pila bat honek, ospinetakoa. Kipula horre txikitxu basatzen dituztena. Kipula txikitxu horrek. Ospinetako gauzak itzein da, ja bakizu, aguai azte zaizu txistu haiten, eta egia da ospinetako hauek onuren artean dira hori, laguntzen dutela digestio egiten, gazak eta kentzen, eta nahiz eta azidoa izan, azidotasuna geisten digute, eta oso interesgarria dira, baina beti, itzeiten duzu ondat, da ja, agua niri bintzat da jarri zaiten ben txistu... Berez, esan dugu lehen, merkia, goxua, erresa, eta gainera osasuntxua. Ez ja, ezin jako gehiago eskatu, bizitzai. Orduan, nik esan duzu nian, hau barazki espresa edo dita baten itzen dian, azkarra. Etorri jat burura, hone gauzak street food eta kalien itzen dituzten plater honek, ez? Bidaiatzen dozunean, joeten zarenean, suasi aldian da egon zarela, Ego Ameriketan, han pila bat erabiltzen dira, gurpiltxo honek, postuak, eta bat, espezializatzen da, irabiatuetan. Bestia, empanadietan, bestiak, iten dau, bakarrik paztai da asko dauzolako, ez da? Bai, eta horrek ez du esan nahi, kaleko janaria ero azkarra izatearen, txarra izan behar dan, ez dauka inungo zerikusirik. Inungo zerikusirik, ez daukagu beti, erlazionatzen du janari azkarra, janari txarraekin. Ez, badaude katea handi horietako batzuk, horrela ditzen dituztenak, hemen behin aipatu genuen, horrelako katea handi batetako bere hamburguesa ezagunenak, zeuzkan 54 osagai, eta 54 osagai horietatik, naturalak ziren bakarra ziren, letxua, tomatea, eta ez da izan zan, beste bat ero bi. Beste dana ziren nasketako nena beste eta ogitik hasita, ogia harri ditzea be, ez da gehi. Azenario pate hau, hori bai dala, euneko laro geixa, azenarioa. Gero botakotza gauza geixa, baina naturala da. Ontzeko, espezia batzuk, eta guk hauek hautatu ditugu, baina etxean daukazuen, piperrautz pixka batekin, eta hau bera bakarrik, piperrautzarekin, oliba olio txorrota batekin, zoragarri dago, birrindu, eta hartu eta ogi tarteko moduan, pikoteorako, jarri aldiozue, gazta pixka bat gainetik, otutzen zaidora. Ez dakit honek denbora bide dauen, baina nik ja pentsadot nola apaindu. Bota. Ja pentsauz, hori gero. Erakutziko zu gero, sorpresia da, mutil. Itxoin barko dute bukara. Hori da oso ondo, amua botatzen hori ja. Ikasten nabil, ez oso? Ona, Patrizia. Hemen, dagoeneko, irakiten dugunean, zer lortzen dugu? Hor bota duen gatza eta azukrea. Urtzia eta desegitea. Orduan, noin, hartu, izalde bengo dugu. Eta honek, ikusiko zu, etxeani, zuek igual, etxean behin baino gehiagotan ingo zenuten, eta zuek egiten dituzuenak, seguru, holako kolore iluna ez daukat, guk da panela azukrea bota digulako honi, gehien bat. Orduan, honek ja, hemen berua doa. Hau ja egosten dago. Bai. Gero, ospinak eta egoziten du baita, baina ja, hau ja kosinatzen ari da. Eta utziko du, kanpoan, epeldu arte, ero ostu arte. Eta behin, hotza dagoenean, oskaiora, egun batetik bestera. Oin tapa irekita, eta gero, itxi, eta listo. Honi utziko dizkiu beste 3 minutu, eta ero izango da, laberatzea, olio pixkatekin, eta berakatz apur batekin. Errezagoa ezin da, bakarrik hemen, txorien. Hemen gara bueltan lagunok, eta dagoeneko,
etxean aurreratuta ekarri ditugun ospinetako barazki hauek listo daude, besteak hemen. Eta induguna da, gure azenarioak lehen egosita gero labean sartu ditugu oliba olio tanta batekin eta berakaz txikituarekin. Oin, bertan botako diogu kumino koiedakadatxo bat, eta esaten dugu beti espezian asuntu hau oso bakotzen eskuragatzen da. Ras al hanut. Ras el hanut. Al hanut. Eta arixa? Arixa, ez? Arixa. Arixa oso pikantia da. Ez baukazu arixa, piperrautz pikantia bota jozue, bale? Hau, barrura. Eta birrindu ingo dugu. Oliba olio pixka bat hemen daukat, eta ikusten badu lodi geratzen dala ero, oliba olioa gehitzen jongo da, eta listo. Olda indarra, hau da, sasoia daukan honek. Ras el hanut bebai, era espezia bat, ez? Herri arabiarretan eta erabiltzen da bena. Bai. Eta bakoitza bere gustora egiten dau postu baten, hori ez, Bai, nasketa bada, ez? Espezia ezberdinen nasketa bada, eta horre seguru alde, eskualde bakoitzak, ere sukaldari bakoitzak bere nasketa izango du, eta ezberdin. Horan, kanela puntu bat bai dauka, kuminua, oso goxua da. Kurrian Usaina antzerakoa dago, edo. zoragarri hemen daukan usaina. Koloria polita. Bai, eta nik iten ditut batzutan umentzako ikastaroak, askaria osasuntxuak eta humusa eta olakoak sartzen dizkiet, antxoa pateak eta. Bai. Eta oso gustu jate dituzte. Eta birrinduta dauenean, eta horan, hogi pixka batekin. Bai, baina, ina duzue, hau berdina gukin duguna zenarioak utzi ostutzen, egosita, ondo egosita, eta gero gazta hau krematxoarekin da nazita, olako patea oso gozuak aretzen die, nahi duzuen zaporetakoak, eta umeak eta heldua. Hemen beti umeak eta olakoetan aipatzen ditugu, baina zenbat jaki dauden, nik guraso asko ikusten ditut, umeen menua beraiek jatetxetan aukeratuko zutela, beraiek... Hombre, askotan bez, umien menua beti ziten dira, makarroiak tomatiaz da oiasko paparra, nik jango nagoen, batzutan. Ez diodana bota uste dut gatza da, Patri, bota di gatza azkenean. Uste dut ezetz? Lehen pixka gainetik bai. Bota iso apurtxo bat eta gero koiariakin igual. Bai, eta bain, hemen bertan. Bai, eta nik pres nau. Patrizia, arixa dauka, Bai. Arixa dauka. Ba, nik geixau egarri gotona apaintzeko. Sesamo... Bai. Txigortu pixkat. Orduan, nik jarriko temen. Bai. Holan aplan hau ingo. Ba, humusa izango da moduan, ez? Hori da. Humusa. A ber. Barkatu, sarraizka zuretzako. Hau alde batetik, beste hau jaso. Oso ondo. Jak. Eta honekin bukatzen ari da gure aste honetako lehenengo errezetak. Espero zuen gustukoak izatea, kozinatu etxean. Inot hemen. Holan formatxo bat eman, koiariakin. Vale. Bai. Gero, olioa. Gero, hemen hau. Eta nik arixa apurtxo bat gehiago be jarrikotzat. Ai, ama, idea honik ez daukazu, Patri. Idea honik ez daukazu. Hor bakotza ja nahi dauena, ez? Bai. Venga, hori xo tanta bat gehiago. Eta bueno, honekin gure gaurko 3 errezetak bukatu ditugu. Pitu, inbar doana da, Patri, hau pixkat holan. Eta gero tipulsatitxo bat. Hori da. Ero, azena hori xo. Nik azenarioa. Bai, azenarioakin. Hori da. Doblia. Bat, bi. Ikasi dozu hau itxen, Kombinazioa, Patri, zoragarri da. Benetan, Izue. Izu etxean. Eta honekin, gaurko lanak bukatuta. Bihar, gehiago. Agur.